Batean astean, abisatu dute hemen geletatik, ez da entzuten. Urbildu dugu, bat espada egual, eta ez, eta handarek esan dugu guztiz muteatuta zegoela, oza, nik uste nuen igual basu entzuten, zera? Baina ez ez, audiorik ez dauka. Eta arain horretan, da, esaten dute seinala bideoarekin bidali dela, audioa bideoa ez dakit. Arazo bat egon dela gore. Artxanapen beti tokatu ez ezkigu horrelakoak, eh? Horrek kontra, eh? Beti bai, eh? Vamo dira beste zentro batzuk eta ta! Kriptungo seinala, kriptungo... Bitu. Azten zarete, zuek, gadi, listo, konpondu dute, bala? Baiz da gitatxera kontua jarriko duten, edo... Txene, segundu txua? Ahí. Listo. Listo. Aupa, aupa, kirolari, mendizalete bizlari eta pilotari. Mendizalete bizlari eta pilotari. Gure talde makala erronka zatean, lan ederra egin dugu, plante dependean. Jolasa maite dugu, holan bat batean, erakusteko asmoz nahi duzu tatean. Aupa, aupa, kirolari, mendizalete bizlari eta pilotari. Mendizalete bizlari eta pilotari. Egunon, gu hartzen dape ikastolako ikaslakara eta gaur Playmakers erronka salduko dizuegu. Taldearen izena, Legozko Robotaren taldea da. Badakizu ezagaitu ditzen garen Legozko Robota? Noski, Legozko Robota montatzea asko gustatzen segundako. Egunon, kaso gure logo. Hau, hau, da. Enauka hau egiten ikasi dugu, toto bakantzea dela, toto emotea. Zertarako, ondo sentitzuko, eta gaitzatzeko nago virus bat hartzen baduzu, baitzatzeko nago virus hori, gainditzeko aukera gehiago izateko. Kirola egiten bihotze eta biaga mugiarazten ditugu, eta horrela zazuzko egokia dutzen da. Lehenmeko zen erronka, jendea aktibatzea da. Baina non dago jendea geldirik? Galera irten ginen galdera honi erantzuna emateko. Konturatu ginen janari azkana sartzen den jatetxetan, parketan, bankuetan eserita, eta autobus geltokietan, jendea geldirik dagoela. Oraintxe ikusiko dituzu eginako proposamena. Uste dugu Bilbo askoz osasuntzu egongo litzakela gure aholkuak jarraituz. Gure maketan gauza asko ditugu. Ikusten duzuen bezala KFT jatetzean jendeak olagin behar du bere janariari itxaroteko. Errezkadan dagoen bitartean geldirik dago. Horregaitik, txandatu eta egoan eraiki dugu gimnasiora joan daitezke giharrak aktibatzera. Eta bero asko ez izateko haize gailua jarri dugu. Eta autobus geltokian ere jendea geldirik dago autobusaren zain. Horregaitik skate parke bat eraiki dugu. Eta erronak igu eskite egiten eta gulpilren entian doanagu. Lasaiak eta horregaitik molen jolatza ere ipini dugu. Bankuetan ere bai jendea geldirik dago. Horregaitik txirista jarri dugu. Txiristan makina animatzailea dago. Oso ondo, segi horrela! Soka salto automatikoa eta lokodromoa. Oiane, zer da soka salto automatikoa? Soka salto automatikoa atrakzio bat da. Eta jendea salto egin beharko du lurrera ez jauzteko. Eta hemen ere txinta bat
korrika egiteko jarri dugu. Bandera igotzen dagoenean, bihotza mugiarazten dago. Eta hauek dira agen programazioa. Playmakers horrekak gehiagri, kontaktu zegoen izan da maketa egin eta robotak montatzea. Gure proposamenekin bilbotarrak asko zazasuntzuago eta gehiago biziko dira. Hau izan da guztia eta espero dugu zuen gustoko izatea. Hori oso kasalto dena hori, zergatik nori oskutu zaio, edo zergatik egin duzu zirkuloa egitea edo. Nori oskutu zaigulako jolas divertigorea aktibatzeko. Eta nola funtzionatzen du? Ba, zen bia zenmen. Zein da programa? Hor da programa bat, no? Bai, da. Eta, zantara bat duzu, edo agotzatu dugu basan. Ah, hori da torren nean, zu gainetik salto din barrozu, edo azpiti pasatu bat zera. Bai, edo bestena egizu izan. Eta eliminatzen izan. Eta, proposamen hauetatik zintan gehien gustatu duzu zaizu? Ba, zukazatzen automatikoa. Niri, bilotzen dira. Zinten bilotzena, oikoa? Eta nola uste duzue hobetuko dela bilbotarren osasuna zuen elementuekin? Ba, zeren, nik uste duz, ba, egiten eskai, ba, korrika egiten dut eta zimatzen dira. Orduan gauza egitatzea, jentea gelik gotea. Bai. Eta jendean parte hartuko du alako gauzetan, uste duzue baiet? Ba, uste duzue baiet, joko desberdinak daude. Baten bat gustatuko zaio hau, norbait, ez? Zer, lantalde egin duzue hau guztia, ez? Nola izan da, nolako izan da esperientzia? Ona, gustatu da, edo? Oso ondo gustatu zaete? Eta zein izan da gauza gizaiena, zein da gehien gustatu zaizuena egiteko, egitea, edo? Ba, elkar. Bueno, baina hori ondo dago, eta? Oso ondo dago, danak oso ondo funtzionatu du, eta dana ez duan dut zentu atera da, eta? Da, asko gustatu zait egin duzen proiektua. Uste duzu Bilboko udaletxeak, horako zer egin du duela? Igual, igual. Oso ondo, molizateke ez da? Bara, bara. Eta, bortzera egiterakoan, daude hiru pausu, ez berdin, no? Azira etxen, gero... Eta, azin izan da interesgarri denak, guetan? Zertu eta probatu. Bai. Bara. No, zertu. Oso ondo. Gracias. Ordenean, eta da zela. Gauratu, bakoitzak zin konektatu bat dira, bada? Prestegotean, komentatu, eh?
gana con el otro lado. ¿Tras? ¿Vale? ¿Vale? Creo que se me sube. ¿Listo? ¿Seguro? Primera. Va. Bi. Eta ir. Erronkatzoa niren odegu alatxuntadean lan eginez sentitu zindartxu. Jolazten aritzea gara zoriontxu. Goizetik angauera bizio zazutxu. Jende aktibatzeko elburua dugu. Kirola egitea denoi dagokigu. Horrela bizitzea ondo datorkigu. Mugi laguna, el muga zain dugu. Egunon, gu hartzandapeko ikasleak, hartzandapeko ikastolako ikasleak gara. Eta azte hauetako, mururetako, Playmakers en errokak azalduko dizkizu. Gure taldearen izen hartzandago da, gure ikastola hartzandape deitzen delako eta logoekin lanean ibili garelako. Hemen daukazua gure logoan, robot bat da. Gure gehien gustatu zaiguna, maketa egitea izan da. Lego montatzea asko gustatzen zaigulako eta gutxien gustatu zaiguna egituren mugimendua programatzea izan da. Aspergarria iruditu zaigulako. Badakizu zer, egun batean, Gurpilaren saltoa izeneko atrakzio bat beneukala ja prez montatuta. Eta ez genekiela programazioa txarto behar zegoela, zoro bat moduan hasi zen mugitzen eta beraren parte handi bat apurtu zitzaigun. Erronka honekin jendea sozioanean egon behar dela ikasi dugu. Horretarako ezinbestekoa da ariketa fisikoa egitea, jendea aktibatzeko asmoz. Gaur egun koronavirusaren garaian osasuntsu egonda gorputzak hobeto egingo dio aurre virusari. Gure proposamenarekin jendearen osasuna asko hobetuko litzateke. Playmakersen lehenengo pausua jendea geldirik dagoenean topatzea izan da. Horretarako kaleratera ginen jendea behatzera. Eta jendea geldirik dago, adibidez, autobus geltokietan, bankuetan, supermerkatuetan, zinemetan eta leku pilagutan. Orain esango dizuegu jendea aktibo dagoen lekuet. Gure maketan denda ekologiko bat dago, eta beralboan baratze bat. Pertsona bat joaten da baratzera eta nahi duen askatzen dio. Bitartean korrikarriteko zintara joaten da, osasuntxo egoteko. Banderatxoa igotzen denean, abisatzen du. Bere poltsa prestagoela eta dendara joan barela horreitzen. Jendea geldirik dagoen beste toki bat autobus geltokia da. Pertsonariak aktibatzeko autobus geltokitik hurbil tenis kantxa bat eraiki genuen. Tenisean bero aska dagoenez preskatzeko aizagailua jarri genuen. Gainera tenisean lau pertsona zeli kolazoa dutenez beste atrakzio bat ipini eraiki genuen lehen aipatutako Gurpilaren saltoa, jolase honetan makurtu edo salto egin behar da. Jendea geldirik dagoen azken gunea parkeko banku aktibo. Horiek aktibatzeko alboan zirkuito bat ipini genuen, zirkuitaren amaiera aizatzeko makina jarri genuen. Oso ondo irabaziko duzu. Adibidez, itxu bat badago, jakingo du, zirkuita naiz amaitu duen. Eta gune honetan, gure herritarak ez aspertzeko aquapark divertigarri bat eraiki dugu. Hemen daude egin ditugun egituran programazioa. Gau izan da guztia, espero zuen gustoka izatea. Agur! Bueno, son dos, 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 son dos.
zait egin duzuen maketa, egin duzuen planteamentua. Bai, pilo bat gauza desorientzia egin duzue, jente aktibatzeko, jente mugitzeko, eta oso, oso hori da, asko gustat. Bai. Nik jakin nahi duke, nola kontrolatzen dituzue mugimendu horiek tronku kualitatik? Nola egin duzue? Nola kontrolatzen diren? Bai, adibidez. Ba, hemen dagoen daki gorria, nahi gozunean gelditxar robot ematen dios eta jarretu Eta adibidez, hemen jarkiteko zeiren, ba, ipini genuen igotzeko dela bandera eta jaisteko, bat. Bai. Eta konektatzeko, ze, bluetootha ekin edo? Bai, bluetootha aktibatuta egon behar den. Eta botoi horrein. Eta botoi horrein maginan, eta gero zena ari bande bai. Konektatu, Bueno, nik uste nuen hori oso konfitako zan, oza, que oso ondo motatu zarete horrekin, ez? Bai. Lehen komentatu duzue, mugimendu autonomatzea dela gutxien gustatzen zaizuena, ez da? Baina, gero baita oso polita da, ez da? Ze maketa mugimendu ekin, edo mugimendu gabe, oso desberdin izan hori zateke, mugimendu ekin oso polita jatzen da, beraz? Esfortzua merezi izan du, edo ez? Bai, ez da? Baiz eta pixkat kosta, gero baita oso polita da. Zer bat denbora egon zarete hori guzti egiteko? Gutxi gora bera. Maketa... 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 Egin duzue, denari buruz. Denda hori eta granja hori edo maratxo hori barkatu, bio batera aldira lagunak edo bakoitza da dependentzia. Ez, hau da, lan egiten duena hemen, baina hori da benetan. Baina, eta da, denda eta baratxa da bine. Denda eta baratxa da bine. Eta zuen nola modatu zarete taldelanean? Ondo modatu zarete? Zerrez egin duzu lan? Bai, zuera honetan zarete taldelanean lan egiten. Eta lan apanatu duzu edo tan hau da egin duzu guztia? Banatu duzu. Eta taldeta banatu duzu. Eta ondo eta ondo atera da lan abanatzea eta gailo dena batera jartzea, ez da? Zin dago gonkoena zuentzako, atraktzio hori gonkena? Eta bizen, mora atxerakoan, abizatzen... Bai, adiez, pero aia ikinan horrela. Zondo. Eta gero posten batean duzu ez da? Bai. Eta zekan duzu da, gurtzen gara? Gure makitaren armazkia, guk armazki batean eta gure logo... Esan behar duguna, baina... Bai, oza, dauz iruta atal, lehen bat taldean zei jarri duzu da, oze... Esploratu horretan, zer egin. Ikusi kiron posibleak edo. Erronka, jendea katipatu, eta bilboko proposamena. Gero bigarrenean sortu eta bat duatu. Gure maketa saltzen, gure gure Vale, pues, guaitik, ondo ondo, eta? Eta horretik,
Maqueta jarriko dugu, bai, ikusteko, ordua, bat, bi, eta hi. Lista, hartzen dut, zer egin. Vale, pues, badatu hemen banaka, erakuz. Ez, igual, korto jarriko dugu, igual, eta tanok, ez? Bita aldi jarriko dugu. Igual, tenengo hau, eta tanok, hau, eta, bai, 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 Horrengo arte, horrengo bateratze. Agur! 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 Agur